Urte berri hon, sexy kuadrilla! Sexy kuadrilla, zer moduz hasi duzue 2025 hau? Ze erronka dituzu edo, nola horre ikusten duzue? Nik uste dut 2025 hau izango dela mundiala ezakit, baina interesgarria bai. Eta ez nago hitz egiten ari mundua dagoen moduaz, baizik eta gure urtea nolako izango den. Aizue, oraindikan ez dudala Zeitaken mitoaroa showaren balorazioa egin, baina ez dut orain egingo, beraz, gonbidatzen zaituztet nire Instagram eta TikTok kontuetan hemendikan utziko dudala, hemendikan jarraitzera, ze igotzekotan bertara igoko dut. YouTubeen ez duzu ikusiko. Hala ere, aitortu behar dut oraindikan hitzik gabe jarraitzen dudala, geroz eta gehiago digeritua dut, eta diskurtsoki ere nahiko diskurtso interesgarria iruditzen zaidan eraikitzen ari naiz. Uste dut egin beharko nukela, hausnarketa bideo. Zer diozu ezuek? Bueno, eta bide batez, mil esker eta ongi etorri azken egunetan Zeitaken bideoaren harira. Eta bueno, udatik ona arpidetu zareten guztiei, ongi etorri sexy kuadrilla honetara. Baina zu oraindikan ez zaude arpidetuta. Kontatuko dut, bost arte, hemen behan duzun arpidetu botoiari sakatzeko eta sexy kuadrillakoa izateko. Ze, klaro, ez bazaudete arpidetuta ez zarete sexy kuadrillako. Baina Arkakuso, gaur ez dela igandea, gaur asteazkena da, zeiten dezu bideoa igotzen. Kontua da 2025 honetan, esan dudan bezala oso berezia izango dela eta oso interesgarria, gauzatxoak datozela. Beno, uste dut modu zuzenago bat asmatu beharko genukela. Gazteleraz esaten den, se vienen cositas esateko euskeraz, ze gauzak datozela pixkat erdaraka da, ez? Okurritzen zaizue moduren bat, edo agien zuek beste moduren batean esaten duzue. Total, egongo zarete kokoteraino dagoeneko Instagramen, TikToken, sare sozial guztietan bideoak dira. Erronka lortu itzazu zure helburuak 2025 honetan, ongi antolat. Eta, klaro, egia da urte berriak, aukera berriak lotura hori beti egiten dugula eta beti dago ohitura erronkak eta asmo onak ezartzeko, vision boardak eta guzti hori urte hasierarekin batera. Eta klaro, nik ere erronkak jarri dizkiot nire buruari, ze aspaldi ez dudala asmo hitza erabiltzen, ze iruditzen zait asmoak horretan geratzen direla eta ez direla inoiz betetzen, edo behintzat ez zaituztela bultzatzen horretara hori lortzera, ze da asmo bat. Bueno, pues nik badut asmoa uda honetan oporretan joateko, baina agian joaten naiz edo agian ez. Baina erronka bezala jartzen baldin baduzu, zaude zure burua nolabait retatzen. Eta niri horrek asko motibatzen nau. Eta bueno, egia da, pues ez dakit neure buruarekiko kompetitibitate horrengatik den, baina aurten ere erronkak jarri dizkiot nire buruari, basikamente nire bizitza arruntean, hau da, saretatik kanpoko nire bizitza, nire erronka nagusiena behintzat uztaila bitarte izango dira oposaketak prestatzea, ekainan dituz, baina bueno, nahi baldin baduzu horren inguruan hitz egitea esan iruzkinetan eta egingo dut bideotxo bat horren inguruan, baina bueno, lasai ikusiko duzuela kanal honetan pixkat nire bilbidea. Sare sozialetara zentratuta edo Arkakuso markan zentratuta aurten jarri ditut bi helburu nagusi edo nire indarguneak izango diren bi proiektu nolabait esatearren, eta bata da kanal hau, ze niri asko gustatzen zaio kontsumitzea. Ni beti izan naiz oso YouTube zalea, eta de hecho duela 10 urte igo nuen nire lehenengo bideoa. Aurreko urtean jarri nuen erronka bat zela kanal honetara igandero bideo bat igotzea. Eta ez dut lortu, ez dut modu hertsian lortu astero bideo bat egotea, baina oso pozik nago lortu dudanarekin, bereziki lortu dan jarraikortasunarekin eta emaitzekin. Askotan, kanal honetan ez dut jarraikortasunik izan, oso exigentean nintzelako nire edukiarekin. Esan nahi dut, agian grabatzen nuen, ez nintzen oso komentzituta geratzen, orduan gero jartzen nintzen editatzen eta kostatzen zitean gehiago, baina aurten asko betu dut trabatzeko orduan azkartasuna, hitz egiteko moduan, baina bueno, guazen arira, kanal honetan aurten igandero jarraituko dugu bideo bat izaten atxaldeko 7etan, atxaldeko 7ak zuek gogoratu. Igandetan, eta igandetan orain artekoa bezala egingo dugu, ez. Igandetan, datorren astetik aurrera,
izango dugu nire astearen bloga. Zergatik? Iruditzen zaidalako oso ariketa interesgarria urte bat nolabait grabatua izatea gure buruarendako, eta iruditzen zait oso urte interesgarria eta erronkez betetako urte bat izango dela, eta guai egongo dela ere zuekin batera prozesu hau bizitzea. Eta igandetako blog weekly hauei asterokoa izena jartzea pentsatu dut. Edo ezakit, beste izenen bat otutzen bazaizue, utzi iruzkinetan eta erabakiko dugu deneon artean. Ojo, orain arte kanalean zegoen bideo barietate ezberdinak kenduta blogak beste egun batean izango da, asteazkenetan, ze ordutan? Bai, atxaldeko 7:00 asteazkenetan izango dugu, gai ezberdinetako bideoak. Helburua da laburragoak izatea, obviamente, ze aste bat bideo batean, luzetxoa izango da, baina honetan gehiago izango dira errezetak, probatzen janaria, liburuen inguruan, pelikulen inguruan, inkluso egunen bat, egun oso berezia baldin bada nirekin, ni hausnarketak, da pixka bat eduki arinagoa, nolabait esatearren, eta agian uztaila bitartez, baina bai gustatuko litzaidakela, uztailetik abuztutik aurrera agian edizioan ere pixkat landuago egotea eta gidoi aldetik ere. Esan dut, 2 proiektu nagusi edo 2 erronka, lau ez, 2 erronka nagusi ditu dela aurten, YouTubeko kanala, arpidetu, oraindik ez bazaude arpidetuta, arpidetu eta, zuen lagunei esan, ze ea 500 arpidedunetara heltzen garen gutxi barru, eta handikan ja 1000 tita batean egongo dira. YouTube dago, aipatu dudan bezala, eta gero dago bloga. arkakuso.eus jartzen baldin baduzue hor nabigatzailean, oraindik ez. Edo, pestaina berri bat irekitzen baduzu orduan bai. arkakuso.eus, eta bertan aurkituko duzuen nire bloga eta nire sare sozial ezberdinetarako esteka, beraz ez duzu hitzakirik sare sozial guztietan ni jarraitzeko eta nola ez bloga ere irakurtzeko. Bloga astelenero atxaldeko 7:00, nola ez, guztiak 7:00 denak oroitzeko, argitaratuko dut post bat, orain arte egin bezala kontatu nahi dudan inguruan, partekatu nahi dudanaren inguruan, gustatzen ari zaizkian gauzen inguruan, abestiak, liburuak, izan duan hausnarketa baten inguruan, astean zehar burura etorri zaizkian gauzen inguruan, eta hori izango da hilabeteko astelenetan, baina ez astelen guztietan. Azkeneko astelenean, hobe, nire gomendioa da, hasi datorren asteleneko, hau da, biharko, posta irakurtzen, ze gutxi barru, bereziki urtarrilaren azkeneko astelenean ikusiko duzue ze sorpresa daukadan prestatuta. Sorpresa baino, da gauza bat, berria, nik probatu nahi dudana, eta aukera bat eman nahi diot, uste dut euskaraz ez dagoela lakorik, eta badakizuen ni marisaltxera hutsa bat naizela, eta ezin naizela gauzak probatu gabe geratu. Beraz, laburpen moduan, astelenetan, atxaldeko 7:00, arkakuso.eusen blogaren post berri bat izango dugu. Astelenero ez. Hilabeteko astelen guztietan, azkenekoan izan ezik, zehor sorpresita bat izango dugu. Beraz, jarraitu bloga jakiteko azkeneko astelenetan ze montre gertatuko den. Aste azkenetan, YouTubeen hemen gure sexy kuadrillaren txoko nagusian, gure bajeran, nolabait esatearren, izango dugu bideo tematikoa, eure buruari erronkak jartzen, hausnartzen, ez dakit. Okurritzen zaizkizuen gauzak, egitean nahi duzuen gauzak, probatzea nahi dituzuen gauza ezberdinak utzi iruzkinetan eta joango gara elkarrekin pixkat saltxeatzen. Eta astea bukatzeko, nire astearen laburpen modura hemen ere gure txoko honetan izango dugu asterokoa. Dela weekly moduko bat, blog bat, nire astearen laburpenarekin. Eta eduki bakoitza, proiektu bakoitza, izan bloga, asteazkeneko bideo eta igandeko bideo, ze ordutan izango da? Bai, atxaldeko 7:00. Ikusten duzuen bezala, sexy kuadrilla hauetxik dira nire aurtengorako erronkak, ez direla erronka makala, kontuan izan da oposaketa batzuk prestatu behar ditu dela hilabetetan. Eta
Ez ditut aipatu Instagram, TikTok eta bestelako sare sozialetan ere egoten jarraituko naiz, baina egia da nire proiektu nagusiak izango direla gure kanal hau. Beraz, arpidetu eta esan zuen lagunei ere arpidetzeko eta zuen familiei guztiei. Ojala 2025 honetan 1000 arpidedunetara iristea. Osea, gustatuko litzaidak eta emango lidake kriston ilusioa. Eta bestaldetik bloga. Arpidetu ere, jarraitu, gehitu markadoresetan, ze astelenero hortxe egongo naiz, tiki. Sexy kuadrilla nago ilusionatuta, gogotsu, beti esaten dudan bezala, 1000 esker, sexy kuadrilla hor egotagatik, pantailaren bestaldean, egunerokotasunean sare sozial ezberdinetan. Hemen, astero zita bat izango dugu, eta ez bakarrik zita bat. 2 zita eta blogarekin 3. Beraz, prest zaudete 2025 honi kaina emateko, ni bai. Datorren asteazkenera arte, aio! Eta gogoratu, bihar arkakuso.eusen post berria.